Gracias. Viviana. Hola, Garasi. Garazi, hitz egin dezakezu mesedez, itzulpenak, bai, baino hauek. Ez? Zuek ez? Etxoine igual ez do hartu, baina gustet hartu dola. Podéis hablarle y decirle que a ver si ha cogido que hay público. Garazi, beste publikoa dago, itzulpeneko hartuta daukezu, itzulpeneko beste gailue. Igual es el canal. Tienen que seleccionar el canal. ¿Cuál? El IRU, el B. El 2. ¿Has pedido la información de estos decretos? Ya está, Garasi. Ya está, Garasi, ya está. Bai. Eskerrik asko. Bueno, bai, arkaitzen bat diozu, bale, venga, ba. Hala, hasiko, bueno, atxaldeon da ongi etorri denak, hasiko gea martxoko osoko bilkurakin. Bueno, arratsaldeon, lehenengo puntu izango litzeke 2025ko urtarrilako 30ean udalbatzarrak egindako ohiko batzarraren aktaren zirriborraren onarpena, aprobación del borrador del acta de la sesión plena ordinaria celebrada el día 30 de enero del 2025. Zuzendu egin da, akta hori, gora eta bere ginen, eta ez dakit bat emate zerbait dokan esateko, bozkatzen dugu orduan, aldeko bozkak, hau batez onartuta gelitzen da. Bigarren puntu izango litzeke 2025ko otsailako 27an udalbatzarrak egindako ohiko batzarraren aktaren zirriborra onarpena. Hemen, badakizuen bezala, arazoak izan genituen, arazo teknikoak izan genituen, eta orain duela gutxi Bibienak pasatu dit, zuzenketa txiki bat, irakurri dut eta ez da inongo arazorik hori sartzeko, ze izan zen momentu bat sesioa gelditu intzana. Beraz, hori sartuta, nire ez dute bozkatzen dugu. Aldeko bozkak. Hau batez onartuta gelitzen da. Hirugarren puntu izango litzateke, HI 30, Oian Gualde, hirigintza interbentzio eremuaren plan partzialaren aldaketa puntualaren hasierako onarpena. Bai, lurralde informazio batzordena azaldu zen bezala, aspalditik datorren eremu baten antolaketa da hau. Plan partzial honek proposatzen duen aldaketa da etxebizitza eremuari dagokion aldaketa, baino egia da aldaketa horrek eremu guztiari eragiten diola. Aspaldi onartutako hirigintza ekimen bat da eta hainbat buelta eman zaizkio hemen jasota dagoen proposamen honi, besteak beste, plan orokorraren lanketan baitan aurrerakina lantzeko egintzan azterketa hortan. Berez, horra azaltzen den etxe bizitza eremu hori gaur egun egia da eraiki gabe dagola, baino ez da eremu hori beha bakarrik independenteki baizik eta eremu hori sartuta dago eremu berdinean gaur egun Goieki eta Lortek dauden eremu hortan eta besteak beste ere Goierriko Herrien Ekintza Fundazioak, hau da, Goierriko eskola barne biltzen duen fundazio horrek, bertan ere baditu hainbat bi partzela. Beraz, ez da eremu bakarra, eremu hortan ja dagoeneko eraikita dauden esandako Goiekin eraikina eta Lortek daude, eta jabeen artean kontzertazio junta hori osatzen dute
etxe bizitza eremua guain dela gutxi berriki erosizun Auruza enpresak, baina beraiekin batera daude Goierri Fundazioa, Lortek eta Goiekin. Udala ez da parte, udalak bere garaian zituen parteak, bai Goiekik eta Lortekek eta erosi zituztelako. Zentzu hortan esan, bere garaian ere bai aztertu zala eta nola eremu hori beste zati hauek ere integratuta daude, bai urbanizazio lanak hasita daude, repartzelazio lanak baita burututa daude, eta zentzu hortan, eraikitzaileak edo jabeak esan dezagun, lurzoru legearen arabera, beraien eskubide guztiak bere hortan dituzte. Egia da aurretik gauzatzeko faltazan partzela hori jabego ezberdinen eskutan egon dela, tartean, ekizue banketxeak eta hartu zituztenean, banketxek sortutako beste inmobiliaria edo enpresagoen artean, baina gero Aburuzak erosizunetik, Aburuzak hori garatu nahi izan du. Garatzeko eskubidea dauka eta momentu honetan bertan antolatuta zegoen auzo hori eraikitzeko hasteko baimen guztiak berez eskura zituen eta bai planteatzen duen aldaketa bat planteatzen du. Zentzu honetan, guk hasieratik esan dugu, ez dela guk eremu hortarako nahiko genuken planteamendua, hori aurretik ere horrela onartuta zegoen eta egin beharreko urratsak egin die, eta horrek ere jartzen gaitu tesitura, ez nahiko genuken tesitura batean, eta da aukeratzea ze aukereak izango liaken egokienak herrirako, ez. Zentzu hortan egia da, proposatzen den planteamendu horrek etxe bizitza kopuruaren handitze bat dakarrela, metro karratu berdinak eraikita, eta zentzu baten etxeak txikiagoak eta egia da etxe bizitza bifamiliar erraldoi batzun ordez, etxe bizitza gehiago ateratzen diela, baina esan dezakegu normalagoak, ez? Eta bai da, behintzat, lurzoruaren erabilera aldetik, 54 etxe bizitza bakarrik egiteko egin ordez, 82 etxe bizitza egitea, iruditzen zaigu, erabili behar baldin bada behintzat eraginkorragoa izatea. Eta zentzu hortan hemen, plan partzial honekin eta proposamenean ikusiko duzue, baldintza asko jartzen zaizkiola hasierako onarpen honi, bai egin dana da lanketa bat, eskutik, batez ere aurretik eremuan dauden, eta gainea, parte hartze publiko indartsua duten, bai Goieki eta Goierriko Fundazioarekin, Lortekekin ere bai, baina batez ere Goierriko Fundazioarekin urbanizazio hortan ahalik eta hobekuntza gehien sartzeko, eta hori behintzat urbanizatzen danean, interes publikoari dagokionez bermatuta egotea, Goierriko eskolak aurrerantzean eta etorkizunean beharko dituen sarbide horiek ondo egotea, batez ere hornidura elektrikoan eta ur horniduran eta zuten arriskurako ere zegoen gabezi horrekin hornidura horiek hobetzea, aparkalekuak eta irisbideak hobetzea, eta hor baldintza desente jarri dira zentzu hortan urbanizazio hortan, behintzat aldaketa honek etekinak izan ditzan eremu publikoari begira, eta baita ere hor bai planteatzen zen hurbiltegi berri bat, eta azkenean ere ziurrenik hortan gabiltza Gipuzkoako urakekin ere elkarlanean, eta ordizi guztirako balioko duen hurbiltegi berri bat jarriko da. Herri guztiari, gaur egun daukan 12 ordutako ur autonomia 58 ordutara igota. Beraz, gure aldetik behintzat, hori adierazi ez dela guk antolatuko edo nahiko genuken antolamentua, baina bai saiatu gala zentzu hortan, lanketa hortan behintzat proposamen hori ahalik eta gehien baldintzatzen urbanizazioa gero geldituko zaiguna ahalik eta egokina izan dadin, da hor bakarrik adierazi bialdiz hitz egin proposamenari baldintza bat gehitu zaiola, eta bai da euskara teknikariak egin duen txostenean, bai eskatu du zuzenketa bat edo prozedura aldetik
legeak badakizue, olako naiz eta plan aldaketa txikiak izan, bai genero ikuspegitik eta euskararen ikuspegitik ere txostenak eta azterketak aurkeztu behar dituztela, eta aurkeztu dute dagokion justifikazioa bat, baino badirudi hor badagola ezarritako prozedura bat, eta eskatzen dena da prozedura hori jarraitu eta aurkeztu duten dokumentazio hori zuzentzea. Eta gure aldetik hori izango zen. Gure aldetik osoko bilkura honetara iristea atzeratzen saiatu ginen, danak dakizue, baina hemen aurkitzen gea. Eta, nahi genuen pixka bat aprobetxatu espazio publiko hau gure iritzia edo baita ere argi uzteko. Plan hau aspalditik datorren zerbait da eta pentsatzen dugu denak gehala konstiente suposatuko duen txikizioaz natura inguru horretan. Bere garaian eskatu genuen eta orduz geroztik eskatzen jarraitu deu saiatu gea lortzen, txosten bat jakiteko zenbat diru suposatuko lioken udaletxeari terreno hauek errekuperatzea bere gain, eta bide horretan, ez dugu esperantza hondirik topatu, eta bai, pena bai topatu deula, pena bat bai, baina resignazio puntu bate baita, ze azken, hemendik aurrera egin dezakete, esan zaigun bezala, proiektatuta da ona. Eraikitzailea izango dan Aburuza enpresarekin biltzea ere iritsi gea, zifra hori jakiteko esperoan, baina honetan ere kale. Udaletxeko azken bileran, halako sentsazio bat luzatu zitzaigun, hori, ja nahi dutena egin dezaketela proiektu honekin, aurreko proiektuko etxe handikoten partez txikixeago batzuk egingo dituztela, aurre komentatu duena guain, gainerako urbanizazioa egingo dela, ordiziak 48 orduko deposito hori lortuko lukela, gainerako ieki eta lortek ere urbanizazio horretan daude. Hau da, por la paz una Ave Maria esaten dena. Hau aurrera doala ikusita, orain publikoki hori berriz esan nahi deu oso argi. Ez dugu nahi proiektu urbanistiko elitistariko jango alden, ordizia orainetik, ez aurrekoa, ez hau eta ez horrelako tankerako besterik. Balio natural handiko gune baten ondoan eraikitzea hitz egiten ari gara. Ordiziar guztion gune natural bereziena. Urbanizazio hau, iaia oiangoko sagarrondoetaraino iristen da, benetako txikizioa izango dena, gure iritzitan. Gainera, ez dezagun naztu, orain lurralde plana egiten ari den pertsonak proiektu honen aurka agertu izan do bere iritziare bai. Bere garaian proposatu genuen eta berriz proposatzen dugu hemen. Lurroiek erosi eta errekuperatu ditzagun guztion etxera, udaletxera. Proiektu bat ere proposatu genuen honi lotuta. La Granja erosi eta lehenengo sektoreko ikerketa eskola gune bat muntat dezagun herriko eraikin eta ingururik esanguratsuenetako batean. Hori guztia posible ikusten ez baduzue, hemen gaudenek, behintzat, azken aukera baloratzea eskatzen dizuegu berriz ere, bileretan esan deun bezala. Herriari azaldu ze proiektu dan hau, nola burutuko den, zer ekarriko duen, eta herritarrek bozkatu dezatela egin dezagun referendum bat, ea behintzat presio sozial horrekin honi beste geldialdi bat egitea edo lortzen dugun. Ordiziak gutxien behar duena orain, etxe bizitzaren gune tentsionatu izendatzeko bide honetan gauden honetan, Oiango alde bezalako makrourbanizazio elitista eta suntxikor bat da. Denen artean ziur gaude atzeratzeko edo geldi uzteko ere indar aina lortu dukenezakeela. Mesedez eskatzen dugu beraz, sakon hausnartzeko gaurko bozka eta honek ekarriko lukeena zein izango dan, eta ea ze aukera ditugun baldin badau baten bat, hau eteteko. Ematen zerbait gehiago daukasateko edo bozkatu egiten dugu? Bozkatu egiten dugu. Aldeko bozkak? Aurkako bozkak? Abstentzioa? Onartuta gelditzen da. Laugarren puntua izango litzateke HIE 22 San Juan hirigintza interbentzio eremuaren plan partzialaren aldaketa puntualaren hasierako onarpena. AIU 22. Plan partzial hau, beste plan partzial baten aldaketa da, zerikusirik ez daukena, herriaren beste muturrean kokatzen da, eta helburue baita oso ezberdina da.
plan partzial honen aldaketa udalak sustatzen du, bisesakin hitzartutako hitzarmenan jasotzen zalako, bertan dauden Ordiziako udalarenak eta Ordizia lantzenenak diren baita partzeletan, babes ofizialeko etxe bizitzak eraikitzeko dien partzela horietan, beraiei lagapena egiteko etxe bizitza horiek eraikitzeko. Hitzarmen hortan, bai jaso zen, etxe bizitza partzela horiek aurretik zituzten ezaugarri batzuk aldatzea, tartean etxe bizitza pixkat daudenak baino gehiago egitea, eta baita ere, ahalbidetzea etxe bizitza horien eraikuntza, bai maldan kokatzen diren blokeak dielako, eta bai garajetako sarbideak eta aurretik zeuden baldintza horiek hobetzea. Orduan, esan bezala, konpromiso horiei aurre betetzeko, bai planteatzen da aldaketa hori egitea. Behin aldaketa hori gauzatzen denean, Ordiziko udala egongo litzateke baldintzetan ja partzela horiek bisesari lagatzeko bertan eraikitzeko. Eta hor ere, sartzen da baita ere, beste gaur egun Ordizia lantzenena eta Ordiziko udalarena den beste partzela txiki baten aldaketa bat ere bai, partzela hori etxe bizitza librena da, gaur egun eraikita dagoen, hor goian eraikita dagoen nola baiteko karratu hori itxiko luken faltadan eraikuntza horrena. Hor, arrastaka ere aspaldidanik hartutako erabaki batzun ondorioz 24 etxe bizitza eraikitzeko 84 garaje aparkaleku eskatzen zitzaizkion partzela horri. Guk saldu nahi genduen partzela hori, diru horrekin faltadan urbanizazioa bukatzeko, baina egia da, bai konturatu ginela muga horrekin etzegoela erosle posiblerik, orduan hor plan partzial honek ere bai eginduna da legeak uzten zuen neurrian berregokitu eta murriztu partzela horiek, eta horrekin bai lortuko genuke alde batetik hor faltadan parke edo plaza hori bukatzea, horrekin ere auzoa bukatuko genuke, eta baita ere urbanizazioan faltadian beste zati txiki guztiak ere bukatzea, ze bisesari partzelak ematen zaizkio, baina esaten den bezala kargetatik libre eman behar zaizkio, eta orduan urbanizazio gastu guztiak faltadienak Ordiziko udalak hartu beharko lituzke bere gain. Uste dugu zetzu hortan aldaketa hau behin gauzatzen danean, kontutan izan da bisesak ere adierazi digulaia aurretik ere hitzarmenean sartu etzian beste bi blokeekin ere interesa edukiko lukela, gutxi gora bera hitz egiten nahi gea 200-tik gora babes ofizialeko alokairuko etxe bizitza eraikiko diela San Juanen, eta zentzu hortan bai uste dugu plan partzial honek bai betetzen ditula interes publikoari dagozkion ezaugarri guztik, eta etxe bizitza handitze txiki horrek ere bai ekartzen dola onura bat, orain ez daukagun etxe bizitza publiko parke hori benetan osatzen lagunduko digulako. Baten zerbait esan nahi du? Orduan bozkatu izan dugu. Aldeko bozkak? Hau batez onartuta gelitzen da. 5. puntu izango litzateke giza larrialdietarako laguntzen GLL udal irizpidea onartzea. Azaltzen edo. Bai, nahi bazu nahi, azuk igual nik baino beto ezagutzen duzu, baina hemen herritarren informazio batzorden azaldu zen bezala, badakizue udalak ematen dituen giza larrialdetako laguntzetan, irizpide batzuk finkatuta daudela, eta hor, gizarte zerbitzutako koordinatzaileen aldetik, proposamen tekniko bat egin da, baldintza horiek egokitzeko, eta hori da, aldaketa txiki hori da,
gaur dakarkiguna kontutan izateko baita ere, gizarte langileek eta teknikarik laguntza horiek eman ahal izateko behar dutela irizpide batzuk garbi izatea, egunerokotasunen kasuistik asko ukitzen dituztelako, eta beraiek marko hori garbi izatea garrantzitsua izaten da, beraien gandik etorritako proposamena da, koordinatzaileak azaldu eta defendatu zuen esan bezala herritarren informazio batzordean, eta hori da dakarkiguna. Monografiko bat egin zen, azaldu zen, eta dakizuen bezala lehen kudeatzen zen laguntza bat, guain lanbidete kudeatzen zena, etxebidete kudeatuko da, eta horrek ekartzen zuen pixka bat horre diru laguntzen talka bat ematen zen, eta hori markatze aldera, eta ikusita horreun da 55 eskaera hartu zitezkela, eta bi leku ezberdinetatik diru laguntza hori jasotzeko aukera angulitzekela, pixka bat irizpidea jarri dira, ez da kaltetzen, hau da, orain jasotzen ez dituzten, egora berdinean gelditzen dira, eta hori aintzat hartu da, eta gero teknikariak ere ikusi dute, benetan bideragarria dan, eta guzti hori aztertuta, eta nik uste espedientean oso ondo eta txukun justifikatuta gelditzen dela. Bueno, desde nuestro círculo queremos decir que sí que las ayudas sociales de emergencia son un recurso esencial para garantizar que ninguna persona en situación de vulnerabilidad quede desprotegida, y aprobar estos criterios municipales significa dar una respuesta. Creemos que en este caso la intervención que hará el ayuntamiento es ágil y adaptada a la realidad de Ordizia, y porque conlleva criterios claros, de alguna manera también evitamos demoras, aseguramos que las ayudas lleguen a quienes realmente las necesitan, de manera equitativa, creemos. Además, fortalecemos con esto el compromiso del ayuntamiento con la justicia social y el bienestar de nuestros vecinos, vecinas y vecines. Por lo tanto, consecuentemente, es un paso necesario y votaremos a favor. Yo quería comentar que me parece que el cambio era necesario por la duplicidad que has comentado, que tenemos que garantizar además que llegue a las personas más necesitadas, y en ese sentido creo que la redacción está bien, y también hace hincapié en esos requisitos. Tiene que haber una responsabilidad también de las personas que realmente solicitan este tipo de ayudas, para que se vea de alguna manera comprometido el beneficio, ¿no?, de las ayudas. Entonces creo que está bastante bien regulado, no son requisitos excesivos, sino de un compromiso incluso para incorporarse al mercado laboral, y pues de alguna manera quiero dejar constancia que esto es algo que se tiene que conocer, porque muchas veces parece que se dan las ayudas y que se dan alegremente. No, se dan a las personas que realmente lo necesitan, y los requisitos están tasados. Y creo que se ha hecho una labor responsable, en este caso por el equipo, para que esté ahí tasado, y le hemos dado todos el visto bueno en la comisión. Entonces me parecía importante decirlo. Vale, orduan bozkatzen dugu, aldeko bozkak, hau batez onartuta gelditzen da. Seigarren puntu izango litzateke EAJ-PNVk aurkeztu eta sinatutako mozioa haurreskola zerbitzua haurreskolaren partzuergoa integratzea eskatzen duena. Mozioa irakurriko dut. 2022ko apirilaren 7an Eusko Legebiltzarrak hezkuntza akordioa sinatu zuen. Akordio hori une horretako legebiltzarraren 93%ak babestu zuen. Bertan, haurreskolak zerbitzuari dagokionean argi jasotzen da haurreskolaren partzuergoa dela akordioaren sinatzaileen apustua. Akordioan bertan unibertsala eta doakoa izan behar duela ezarriz. Horren inguruan mintzo da 33. konpromezua edo helburua. 33. haurreskolen partzuergoa indartzea, eskaintza unibertsaleko, kalitateko eta doako zerbitzu publikoa bihurtuz. 2022-2023 ikasturtetik aurrera haurreskola partzuergoak eskainitako zerbitzua erabiltzaileentzat guztiz doakoa da. Gainera, unibertsalizazio bide horretan izan duen eskaeraren inguruan nabaria dela, eta haurreskolan partzuergoa zabalkunde fasean dago eta plaza berriak sortzen ari da. Egun, haurreskolen partzuergoak ematen duen zerbitzua Euskal Autonomia Erkidegoko herri gehienetan modu orokortuan zabalduta
Badago ere, badira 11 udal haurreskola zerbitzu hori, non zerbitzu hori udalek eskaintzen duten. Horien artean dago Ordiziako udala. Testuinguru honetan, Ordiziako udala eta eskaintzen zuen haurreskola zerbitzua haurreskolen patzuergoan integratzeko aukera bat zabaltzen da. Ordiziako udala haurreskola zerbitzua haurreskolen patzuergoan integratzea herriarentzat mesedegarri den erabaki bat da. Batetik eta garrantzitsuena, zerbitzua herritarrentzat doakoa izatea dakarrelako. Zerbitzu publikoa, kalitatezkoa eta doakoa, herritarren mesedetan. Bestetik, udalen aurrekontu ikuspuntutik ere mesedegarri litzateke. Udal haurreskolako zerbitzua. Egun esfortzu ekonomiko nabari bat suposatzen dio udalari. Haurreskolen patzuergoan integratzeak udalaren betebeharrak nabarmen arintza dakar. Udalak bere gain hartu behar lituzkeen betebeharrak nagusiki udal eraikinaren mantenuari dagokionez lirateke eta eraikinean egiten diren kontsumo eta hornidurei dagokionak. Honek suposatzen du urtero diru kopuru nabarmenak liberatu ahalko direla, beste udal zerbitzuak indartu hala inbertsioak egitera bideratzeko. Gainera, proposatzen den integrazio hau egun zerbitzua ematen ari diren langileen egoerarekin eta baldintzekin errespetagarria ere izan daiteke. Borondatea balego, badago egun haurreskola zerbitzua ematen ari diren langileak eta hauek hala nahi badute haurreskolen patzuergoan integratzeko aukera hau beti horrela izanik. Hori guztiagatik, adosten da, Ordiziako udalbatzarraren borondatea da egun udalak eskaintzen duen haurreskola zerbitzua haurreskolen patzuergoan integratzea. Horretarako udalgobernuari eskatzen zaio integrazio hori gauzatzeko dagokion tramite guztiak martxan jarri ditzala. Horretarako hezkuntza sailekin eta haurreskolen patzuergoarekin elkarlanean dagokion prozesuak gauzatuz. Bueno, gai honen mozionen helburua da adieraztea gure nahi, dela borondatea politikoa, eta jakitea baita azkeneko urtea izan behar dela aurtengoa diru laguntza jasotzen duena udaletxek batzorgona, eta prorroga bat indela beste urte bat gehiagoako, baina prorroga hori heltzeko imarraukela euki konpromisue batzorgon sartuko gehala. Eta guk beti horrez jartzen du bezala, langileen egoeraren eta baldintzak errespetatuz. Lau baldintza ikusten dugu. Dala, haurreskola doakoa eta publikoa, aurrekontuen karga ekonomiko arintza, eta prozesua langileen eskubideak bermatuz gauzatuko diela. Eta matrikulazioa urteko dezen epetan ere egin daiteke. Hori da, gutxa bera. Guk adierazi behar dugu uste dugula mozio honi testu ingurua pixkat falta zaiola eta gustatuko litzaiguke, bai aipatzen da mozioan bai borondatea eta tramiteak martxan jartzea, pixkat bai partzuergoakin eta hezkuntza sailarekin hau horrela izateko. Eta, bada baita ere, testuinguruetan ere, azpimarratu nahiko genuke, uste dugu badala EAJ-tik, esango dugu alderditik datorren, herri guztietara datorren mozio bat, eta testuinguru hortan aurretik EAJ-ko alderdiko arduradun ezberdinekin bilera desente eduki ditugunez gai honen ingurun, nahiko genuke azaldu lanketa honen eta egoera honen eta gaur egungo nun kokatzen gean momentu honetan, zein da egoera ulertzeko benetan, ez? Nundik gatozen eta zein da egoera, zegia da, hor aukera hori bai zabaltzen dela, bilerak ere egin ditugula, baina gaur-gaurkoz ere oraindik ere nola izango dan eta benetako proposamen formal, ofizial eta idatzi bat ez degula, ez? Baina esan bezala, testuinguru hortan kokatzeko, atzea jumarko geinatekez, 2021ko iraian 6an, lakoan izan gendun bilera baten, arten sailburua Jokin Bildarratz zan, gaur egun sailburua da Begoña Pedrosa sailburu ordea, bileran zegoen baita ere, Eugenio Jimenez zuzendaria eta Jose Ignacio Bañoles gabinete zuzendaria ere, bilera hortan Ainhoa eta Bio geunden Ordizitik, eta naiz eta bilera beste gai batzutakoa izan, guk hasieratik adierazi dugu gure kezka
ordizin udal aurreskola mantentzeak bazekarrelako arrisku bat eta zan erabateko independentzia daukagula Eusko Jaurlaritzatik jasotzen dugun diru laguntza horrekiko. Eta bai ikusten gendun, diru laguntza hori desagertzen zen momentuan oso zaila izango zala hori mantentzea. Horregatik, mahai gainean planteatu gendun zein zan egoera, beti ere, konstiente izan da oso barneratuta geneukalako prozesu hortan egun dauden langileen eskutik junbarra geneukala. Eta Jokin Bildarratzek beak proposatu zigun, zergatik ez dute partzuergoan integrazioa eskatzen, guk adierazi genion noski, ados gendela, baino ea langileen eskubide horiek edo langileen subrogazio hori bermatu ziteken, eta printzipioz beak esan da hori bideragarria ikusten zuen. Horiola izan da, urte hortan 2021ko azaroaren 22 bildu ginen aurreskolako partzuergoko arduraduna zen, Elena Aizpuru Segurolakin, eta bertan bai planteatu genion, zein zan egoera. Guk bai azaldu genion, zein zan Ordiziko aurreskolan egoera, matrikulazioa, langileak eta bar, eta esan ziguten, aztertuko zutela, informazio gehigarri bat bidali genion, eta egia da, idatziz erantzun zigutela, eta idatziz jasota daukagu erantzuna, eta jaso genduen erantzuna izan zen, beraz, aurreskolak partzuergoko parte izateko langile horien kontratuei amaiera eman, eta dagokien ordainsaria ordaindu beharko litzaieke, behin karga hori kendutakoan, partzuergoko kide izateko abian jar ditzakegu. Guk horrelako aukera baten aurrean, bai adierazi gendun, zalantzak sortu zitzaizkigun, galdetu genien berriro, ea benetan ze baldintza zian horiek, bai esan ziguten partzuergora igarotze hortan, sukaldari eta ausiliarrak ez daudela partzuergoan, baino guk pixkat bai insistitu gendun, Jokinek esan zigun egoera hortatik pasatzen baldin baginan, benetan langileak kaleratu eta lokala hutsik lagatzeko lako egoera batera, guk bai ikusten gendula hori etzala bideragarria. Hori hola izan da, martxok 17.2022an online bilera bat egin gendun, eta bilera hortan bai berretsi zitzaigun, une hortan partzuergotik ez zitzaigula inungo aukerarik ematen langile horien subrogazio hori benetan egoteko. 2022 hortan baita iraiak 15an, berriro bildu ginen, azpiegituren inguruan hitz egiteko Alfredo Ordizuberga azpiegituren zuzendarikin, baino bai aipatu genien berriro ere aurreskolaren gaia eta partzuergoko gaia landu nahi gendula, eta Blanca Guerrero gaur egun sailburu ordea da, baina garai hartan Hezkuntza Saileko langileak kudeatzeko zuzendaria zan kargu horrekin, bai bildu ginen berriro Ainhoa eta biok ikusteko abertzea aukerak zeuden. Hor berriro ere esan zitzaigun, ez zegoela inungo aukerarik, eta gaina bai adierazi zitzaigun, partzuergoan etzala inoiz horrelako subrogaziorik eman. Egia da, eztabaidatan ez ginela sartu, baina denak kasuak ezagutzen ditugu, eta hemen gertu daukagu, Beasainen bere garaian, udal aurreskolaren integrazioa eman zan partzuergora, eta guk genekin badakigu oso gertutik, garai hartan langileen subrogazioa eman zala, eta guk esaten genduna, edo eskatu duguna hasieratik izan da, baldintza berdinetan subrogazio hori ematea, ez. Bilera hortan gainea adierazten zaigu, beste bigarren meloi bat zabaltzen dela, eta bai aurreratzen zaigu, urrengo urtetik aurrera, partzuergoko aurreskoletan doakotasuna eskainiko dela, eta horrek berriro ere jartzen du Ordiziko aurreskola baita, beste egoera larri baten aurren, oso konstiente gehalako, doakotasun horri aurre egiteko laguntza estra batzuk ez baitugu lortzen, oso zaila izango dela, benetan guk udaleko zerbitzu publiko izan da bai bezala, partzuergoko doakotasun horren pare jartzea. Hori hola izan da, eta horrek sortzen duen kezkak, 2023, martxoan 15 eta maiatzak 11an, ni neroni alotzako langileekin bildu nintzen, Xabier Aizpuru Salburu ordekin da Eugenio Jimenez zuzendarikin, eta maiatzean berriro Eugenio Jimenezekin, bai planteatzen diegulako, alde batetik zein dan beraiek daukaten planteamendua, udal aurreskoelekiko, doakotasun horren aurrean ere, guk ulertzen gedulako ordizian partzuergorik ez dagola, eta transizio hori eman bitartean edo ez gendula ulertzen nola
partzuergora bideratzen zian baliabide horiek ere, ez zian bideratzen udala aurreskoletara, doakotasuna bintzet bermatzeko. Zenbait ikusten genuen, zerbitzu publikoa izan da, naiz eta udalak eman, egoera deseroreka bat edo egoera injustu bat ematen zala, adibidez Beasaingo biztanle eta Ordiziko biztanleen aurrean. Eta esan ziguten, ez zala aurrikusten inolako laguntza gehigarririk, eta beraiek botere esekutiboa ziela, eta hori legebiltzarren, botere legegilearen erabaki bat izan zala legebiltzarrean, eta eskuak lotuta zituztela, eta hor berriro beste baldintza bat zabaldu zitzaigun integrazio hortan, ze bai jarri zitzaigu pixkat, beraiek ere ikusten zutela, sindikatuen aldetik ere partzuergoan kontrakotasunak eukiko genitula. Tarte hortan egia da, Eusko Jaurlaritzako legegintzaldia bukatzen dela, legegintzaldi berria eratze hortan ere, postuak aldatzen dira, berri zendatzen dira, eta iaz, 2024ko azaroan, beste bilera bat eduki gendun, bertan Eugenio Jimenez zuzendarie, eta Eneko Ibarra aholkularikin bildu nintzen eroni, eta hor bai adierazi ziguten, azkeneko urtea izango zala ikasturtea hau, Eusko Jaurlaritzatik jasotzen gendun diru laguntza hori jasoko gendula, azkeneko deialde izango zala, eta hor bai hasi bar ginela partzuergorako transizio hortan. Guk berriro mai gainen jarri gendun, ez gendula ondo ikusten gendula partzuergorako transmisio hori, ez dut aipatu, baino lakuan langilekin, Arotzako langilekin egon ginenean, bai bertan, bai planteatu zitzaigun, bi hirugelako matrikulazioak ekarritako egoera hortan, erdibideko irtera bat eta udala aurreskola ikastetxe bati atxikitzea, eta guk planteamendu hortan bai Alotzako langileek, baina guk ere udaletik bai ikusi gendu, inondik inoa ez gendula ikusten bideragarria Alotza aurreskola ikastetxe bati atxikitzea. Eta hori horrela berriro hartu gendun gaia eta esan gendun guk partzuergoko bidea ikusten dugu, baina nahiko genuke benetan aurreko kasutan emandan bezala bermatzea beti ere baldintza guztiak betetzen dituzten langileak, eta hori langileekin ere hitz egin da, bai titulazioari eta euskararen ezagutzari dagokionez bete beharreko baldintzak izan beharko dira ezartzen dienak, eta baita ere onartuta ikusi beharko dela partzuergorako transmisio hori egiten danean, sukalde zerbitzua mantendu nahi baldin bada, beste herri batzutan egiten den bezala, bai udaletik edo bai gurasoen laguntzakin, hori ere nola bideratuko dan. Bilera hortan, lehen aldiz, zabaltzen zaigu, aurreko bileretan adierazi dizueten bezala, langileak kaleratzeko aukera hortatik, bai planteatzen zaigu aukera bat, langile horiek, partzuergora pasatzeko, errekisito edo baldintza berri batekin aurretik eman ezana. Eta da, hori gertatu baino lehen, langile horiek udaleko langileak izatera pasatu behar diala, ondoren partzuergokoak izateko. Guk gutxi gora bera esandako guzti hori aztertzen hasten gea herri mailan, egia da gure egoera berdinean dauden beste udalerriekin bilduta, bai ikusten dugu, ez dela prozesua hain harin egiteko modukoa, datorren urtean diru laguntza galtzeko modukoa, eta hor lortzen da, ez da ere hasierako proposamena izan, urtebeteko moratoria bat, aurtengo deialdia ez da azkenekoa izango, datorren urtean ere diru laguntza deialdi bat egongo da, eta hor irikitzen zaigu laneako tarte bat. Etxe barrun bai aztertzen da transizio hori nola egin daiteken, idazkaritza eta kontu hartzailetzakin, eta horre ere bai adierazten digute, egingarria dena dela, guk egin baldin badezakegu, teorian hezkuntza sailak ere egin dezakela, eskumena bera izan da, hau da langileen subrogazio zuzen hori, baina bai eskatzen da nola gaiteko berme bat. Azkeneko bilera gai honekin 8garrena 2021 hasi ginenetik aurten martxoak 15ean izan gendun, bertan Begoña Pedrosa sailburua, Blanca Guerrero bere garaian ere bildu ginena, baina gaur egun sailburu ordea, eta Eneko Egibar aholkulariak bai planteatzen dizkigute, guk berriro berresten dugu transizio hori egiteko prest gaudela, eskatu dizkiguten baldintza horiek ere ikusten dugula egingarri dela, baina bai eskatzen dugu, eta esaten zaigu hola izango dela,
prozesu hau egin baino lehen hitzarmen bat sinatuko dela. Hau da, guk hitzarmen bat udal bezala sinatuko degula Eusko Jaurlaritzako hezkuntza sailarekin, eta hitzarmen hortan bai bermatuko dela guk ondoren udal langile bezala integratzen ditugun langile horiek zerbitzua partzuergora pasatzerakoan, partzuergoak subrogatuko ditula. Eta hor, oraintxe bertan, partekatzen nahi gea, benetan, falta zitzaigun informazioa, langileen lan baldintzen guztien inguruan, eta ezarriko zaizkigun baldintza guzti horien inguruan. Oraindik ere, zirriborro hori ez daukagu, orduan berez, proposamen hori edo ez dago, baina guk honekin bai planteatu nahi duguna da, eta jakinarazi, prozesu guzti honen testu ingurua zein izan dan. Guk hasieratik bai uste dugula transizio hori eta partzuergoa egon da zerbitzu publiko hori herrian eskaintzea egokia zela, baina hasieran planteatzen zian planteamendu horiek nun historikoki bertan egon diren langile guzti horiek alde batera uzte zian, ez zitzaigula iruditzen inondik inoa bideragarria eta justoa ere, gaur da eguna, ematen duna inoiz baino gertuago gaudela, egia da, falta zaigula benetan istea hitzarmen hori, ze guk ere berme bat behar dugu prozesu guzti hau ondo amaitu dadin, eta uste gendun mozio honi, testu inguru hori pixka falta zitzaiola, eta EAJ-ko alderdiko ordezkariak izan dien eman dizkiguten erantzun horietan ere, zorionez aldaketa bat egon da, baina hasierako aldaketa hasierako proposamen horiek ere uste dugu ezagutarazi behar genitula, eta zentzuertan, naiz eta erabat ados gauden, eta horrela erakutsi dugu gain arteko gure jardunean, jarraituko dugu bilerak egiten, tramiteak egiten, baina mozio honen aurrean gu gaur hasten ditu ingo geha. Erantzuteko erabat ados, adur esan duzuen guztikin, gaina gainen euke gaituzu, eta esplikatu gaituzu batzarretan eta nola jundien gaiek, erabat, hau iritzi zaigu dela, esan deten bezala, politikoki erairazteko gure irizpidea zein dan, batzorge buruz, eta aurreskolei buruz, eta gero iritzi zaigu garrantzitsua dela, zehatio mozio bat adostea zerbait gila, urren urteako prorroga horri atxikitzeko diru laguntza, nahi informatu ziaten eukibarra geneukela zerbait konpromesu bat hartu barra daukeula batzorga pasauko dela. Orduan hori itxeko era bat izan daiteke mozioa aurkeztuz. Beste gabe hori da. Eta gero beste gauzat esan nahi gununare baita da, beti guk guain artere ez deula adierazi edo mozioa edo gauzain, guain arte zuk ondo adierazun duzun bezala langileekiko ez zeolako baldintzak eta bermatuta. Gaur egun, azkeneko bira hortan, bermatzen die langileekin baldintzak, eta orduan ikusten dugu guain dela momentu dela pausoi aurraiteko. Horregatik, sartu dugu. Idazkaritzatik zerbait esatekotan hitzarmenarena oso ondo dago diru laguntzaz galtzeko, baina gu behar dugu hitzarmen hori eta kontu hartzailetzak ere berdin esan du. Ez dugu inungo oztopoi jartzen, baina hitzarmen bat egon behar da eta hitzarmen hortan argi utzi behar da, prozesu hortan bereiek berme edo konpromiso hori hartzen dutela, partzuergora pasatzeko, eta langileak ere konpromiso hori hartuko dutela biharko gunean partzuergora zuzenean pasatzeko. Orduan, idazkaritza eta kontu hartzailetzak ez du inungo zeik, baina hitzarmena behar dugu irakurtzea eta ze modutan dagoen. Azkar esaten dugu hitzarmena, baina bereiek hitzarmen hori beraien mahai gainean dago, eta nik uste hori behar dugula, gure aldetik ez dugu inungo ze jarriko, baina hitzarmen hori bereiek aurkeztu behar dute lehenbailen. Nosotras votaremos a favor de esta moción. Creemos que esta moción es un paso importante. Es un tema que desde nuestro grupo siempre lo hemos pedido, como tenéis constancia, recurrentemente. Y al respecto, nada más deciros que se ha puesto en contacto con nosotras desde la coordinación de Baikara, que es una asociación que está integrada por las AMPAs de Guipúzcoa.
Y esta asociación está trabajando justamente en este tema, en el paso de las haurreskolak al Pratzuergo. Y pues nos han manifestado que desde allí nos brindan todo tipo de ayuda y asesoramiento para que podamos llevar a cabo este tema. Adicional, también nos han dicho, y ponemos en conocimiento de este pleno, que hay fondos europeos para crear plazas públicas en la gaur hezkuntza. Y pues eso es lo que os decimos al respecto. Bueno, yo por mi parte quería decir, me sumo un poco a lo que habéis dicho. Yo creo que es complementario, no es contradictorio. Llevamos trabajando y hablando del tema, por lo menos desde que estoy en esta legislatura, 2 años. Era un tema que nos ha preocupado siempre y en todo momento siempre ha estado encima de la mesa. Además, en primera línea, las personas trabajadoras que estaban ahí. Creo que todas las personas integrantes que estamos aquí hemos tenido siempre como uno de los primeros requisitos era garantizar la continuidad. Entonces, en las reuniones que habéis estado manteniendo, que nos has trasladado, se nos ha ido trasladando información en las diferentes comisiones que hemos tenido a lo largo de este tiempo. Y es verdad que además, pues bueno, un poco las últimas modificaciones que eran importantes eran el tema de las subvenciones, ¿no? Si las dejábamos de percibir, que de alguna manera ha acelerado todo el proceso. Pero incluso con esa aceleración, siempre el condicionante ha sido las personas trabajadoras, el garantizar por parte de todas las personas que estamos aquí. O sea, siempre lo hemos tenido en el punto de mira. Ha sido muy importante. Sí que es una buena noticia que al final, de alguna manera, hayan dado ese margen para que se garantice la integración de las personas trabajadoras. Esperemos que todo llegue a buen puerto, que la enseñanza en este caso vamos a defender que sea gratuita, que entendemos que tiene que pasar por esa integración en el consorcio, pero tiene que pasar también por la integración de todas las personas trabajadoras que llevan años y años ayudándonos a todas las familias, en este caso de Ordizia, ¿no? Y les debemos esa pelea que se ha llevado a cabo, me consta, y nosotros vamos a votar por eso a favor de la moción que se ha presentado con todo lo que de alguna manera todavía falta por hilar, ¿no? Para que esto termine, pero nos parece que no hay otra salida. Hitza eskatu. Bai. Bai. Bueno, nik 15 urte damazkit, haurreskola partzueta. 15 urte haurreskola. Eta, bueno, nik uste eta Adurrek oso ondo azaldu dela orain arte emandako pausok, zenbat bilera indien gai honekin, eta nik uste Ordizik eta Ordizeko herritarrek eta familiek eta merezi gendula doan haurreskola bat, lortu da, doako. Baina ez dugu ahaztu behar, nik uste eta Adurrekin don irakurketa hortan, aurreko legealdin ere eta egunen egontzanen, Maite Larrañagare hemendik bueltan ibili zala. Eta danak saiatu ginela, haurreskola partzuergora sartzen gaur egun daukeun alotza haurreskola. Eta beti nik uste arazoik handina izan dela langileen integrazioa nola izango zen. Maite Larrañaga etorri zanen, PNV kinzo nola beste alde batea begiratu, eta orduan oso gara izaiek zien, eta beti utzi eta utzi biligea, eta ze dirutza kostatu zaigun udalari, hori danak garbi daukegu. Baina, bueno, beti apostu egin dugu, gaina izan da 0-3 etapa, eta haurreskola partzuergoa gaur egun da 0-2 etapa, eta doakotasuna lortu deudanan arten, eta iruditzen zait orain, pauso batzuk eman diela, baina oraindik ere langileekin, eta ni langile ordezkari ere banaiz, labekoa, haurreskoletan, ez dela, EH bildu izan dela bakarra, eta beraiek esango dute, beraiekin bildu dienak, eta beraien egoerataz kezkatu dienak. Eta pixka minduta eta harritut eta bagauden langileen aldetik, ikusi gendunen haranan argazki hori. Haranan argazki hori atera eta mozio bat hemen aurkeztea. Orduan, iruditzen zaigu alde horretatik, guain esatea partzuergon sartu behar gehala, eta eskatzen ditugula langileen baldintzak eta hori,
nik uste dut, pixka eta respetu falta ere izan dela, eman dien pausokatik, iruditzi zaineri. Eta nik uste dut, esan nahi dut, mozio bat aurkeztekin, ez degula albideratzen, oain arte, urte guzti hauetan, eman dien, egondan utxune hori, eta ez diogula heldu gaiari, nik uste dut, eta oain mozio bat hemen aurkeztea iruditzen zait, langileekin, bertako langileekin landu gabe. Baldin eta honek eukiko baluke ibilbide bat langileekin landu herritarrekin ere, ze gai hau herritarrekin ere ez da landu, nik uste dut. Nik uste dut utxune hor gelditzen dela. Eta esan nahi nuke, ezakit. Ez entzuten nahi nintzen, baina, nik uste... Nik ez dut polemizatu nahi historia hau, nik uste H. Bildu egin duena, bera jakingo ze egin duen, eta baina behar bada ez da jakingo besteak zer egin dugun, ez? Eta ni bai esango dut, eta esango de garbia hemen aurren denan aurren, gu bai bildu ginela bere garaien aurreskolakoko zeakin. Uste batez, baiz eta bi aldiz. Bi. Bueno, ni egonda bi. Behar badazu baten egongo zinen, baina bi bai. Dirokontokin eta guztiarekin, barkatu. Ni egon naiz bileratan bai Eusko Jaurlaritzan, bai Adurrekin, bai Ermenekin, bai denakin ni egon naiz, eta aurreskolan bileratan ni egoten naiz. Eta zu etorri zinen Alonsokin, eta nik usten dut Marisolekin, bai, zala. Eta etorri zineten esatea, Ordiziko udala izen bat suposatzen zitzaion, aurreskola, aurrea eramatea. Bai, nik ez hombritzen berdetela. Eta Patzuergotaz hitz egiten dutenen, gure langileen egoerataz ez duten hitz egiten. Nola gelditu behar ginen gu, edo egin behar zan Ordiziko langileekin ez dut uste, Mila. Nik gura sentitu da. Bai. Yo quería expresar, tampoco, sin ánimo de ninguna polémica, pero yo por lo menos desde que llevo aquí durante los 2 años, la realidad es que desde Bildu, Maitane nos ofreció en un momento hacer una comisión específica para este tema. Ha habido posteriormente reuniones. Posteriormente hemos solicitado si se iba a crear esa comisión. No se ha creado, pero se ha estado trabajando y así lo entendemos porque se nos ha trasladado en las comisiones. Y quiero dejar constancia que por parte de todos los partidos hemos tenido siempre las mismas intervenciones y hemos apoyado todo el trabajo que se estaba haciendo desde el Gobierno, en este caso, para garantizar las condiciones de las trabajadoras, como he comentado antes, como punto de partida. O sea, eran 2 condicionantes, la gratuidad, el servicio público y la gratuidad, pero con las condiciones de todas las trabajadoras. Y por mi parte solo quiero recalcar que se ha dicho eso en todas las reuniones que hemos estado durante estos años. Pues desde nuestra parte también sumarnos a lo mismo. Como ya hemos dicho, estamos de acuerdo, esto es una petición que lo hemos tenido siempre sobre la mesa y pues sí, los trabajadores son lo más importante y es un tema que siempre ha estado presente. Bozkatzea pasako gea. Dugu, orduan. Aldeko bozkak? Bale. Aurkako bozkak? Abstentzioa? Bale. Onartuta gelditzen da. Zazpigarren puntua, kontuhartzailearetzaren ingerak, ker 6, 7, 8, 9, eta ebazpenak 227, 228, 29 eta 240.
Bueno, guk betikoa, jarraitu dezagula zerrenda hau txikitzeko lanetan, ikusi dugu arlo sozial hezitzailean eta psikosozialean esku hartzeko zerbitzuen kontratazioa atera berri dela, baita bileratan komentatzen juntzeaten eraikin publikoko garbiketak edo komunetakok, gaztelekuko zerbitzua adibidez. Beraz, eskerrik asko, hola maiuskulatan alde horretatik, eta segibide horretan alor teknikotik eta baita gobernu taldetikan, animo zerrenda hau txikitzen badala lana. Eskertzen da. Otxaileri dagokionez, alkatetza dekartuen zerrenda, zenbakiak B, 0-etik, 450 barrera. Vale. Eta galderreguak. Aquí únicamente decir que hemos pedido información adicional y que pues esperamos recibirla. ¿De los decretos? De los decretos. Sí, pero acabo de recibir. Sí, no por se ha eso. podido Sí, trabajar pues en ello. Cuando podáis, esperamos. Vale, sí. Daude eta guain plenoa bukatzen danean emango dizkizuegu eskatu dituzuen. Eta galderreguak, ruegos y preguntas. ¿Yes? Sí, un ruego. Bueno. Karrik, Oiango aldeako arau subsidiarioen aldaketa partzial horretan, asmoa dau edo posible otedan publikoki esposaketa bat egitea horrena? Esaten dez, normalean gauza hauek beti geratzen die hor. Eta inorreztan teratzen. Eta egiten bali da esposaketa bat, behintzet, Bai, prozeduraren hasiera da, erakustaldi publikoa dago, eta egin daiteke azalpen, bai. Vale. Sí, aquí solo una cosita. A ver, en el punto número 1 de este orden del día hemos aprobado ya el acta de enero, que tenía que ver con el acta de diciembre. Entonces, lo único que pedimos desde nuestro grupo es que el borrador que corresponde al videoacta de diciembre también recoja estas correcciones. Es decir, que del videoacta también se retire la intervención que hizo el alcalde en su día del punto número 5, ruegos y preguntas. No sé si es posible, Yo técnicamente hasta ahí no llego, o sea, no sé si es posible y si tenemos los medios adecuados para hacerlo, ¿vale? Bai, hor bere garaian eta bileratan adierazi duen bezala gaurkoz bideoakta ez daukagu. Osea, bideoa bai da grabatzen da zerbait, plenoa irisgarria egiteko eta horre egoteko, momentuz akta ofiziala da, idazkaria jasotzen duguna, hemen onartzen duguna, dagozkion aldaketekin. Egie da, aurreko bai batzordetan eta azaldu dizuegun bezala, dagoeneko bi aurrekontu baditugu grabatzen da hori akta bilakatzeko, hor jarraitu beharreko prozedura bai bermatzeko, azkenekoan zalantza batzuk planteatu zen dituzten hizkuntzari dagokionez, kontsultak egiten ari gara ea batak edo besteak zeinek eskaintzen digun itzultzailearen audio horrekin bideoa bi modutan entzuteko aukera zabaltzea, eta behin hori izten danean bai eukiko dugu bideoak, baina momentuz guk daukaguna grabaketa bideoa da, eta ez dauke akta izaera momentu. Adurrek esaten duen bezala, berez bideo horrek ez dauka akta izaerarik. Momentu honetan akta bakarra onartzen edo ofiziala nik jasotzen dudana da. Hala eta guztiz, ez dakit aukera egongo dan aldaketa hori egiteko, edo bideo hortan modifikazio egiteko. Nik ez dakit egiten, orduan, galdetin behar dut, aber posibletan. Bueno, creemos que sí, porque de hecho en el pleno pasado hubieron al principio 2 grabaciones que ponía pleno 1, pleno 2 y luego de repente se ha compilado todo este pleno en uno solo. Entonces solo se trata de una edición de manera simple, eliminando esa parte y eso sería todo. Viviana, no te estoy diciendo que no, te estoy diciendo que tengo que preguntarlo, o sea, que es decir, que por mi parte no hay problema siempre y cuando técnicamente Arkaitz o el que fuera lo pueda hacer. Yo hoy por hoy no lo sé hacer. Muy bien. Vale. Bai, besterik.
Bale, hemen bukatuko dugu ordu. Eskerrik asko.